Urteko hilabeteko lehen larunbatero modura, Gernika Lumoko merkatu plazan azoka berezia izan da abuztuaren 6an. Oraingoan ardoa eta makaioari eskainitako azoka berezia izan da. Euraldia lagun jendetza hurbildu zen goizeko 9:00 aurrera merkatu plazara azoka berezi hontaz gozatzera. 4 ardo upategi euren ardoak saltzen ibili ziren, makaia hau dastaketa izan zen, 4 gazta ekoizle eta horretaz gainera, ogia eta euskal pastela, txakolina, artisauak eta baserriko generorik onenak.